Ja 2010en sartu nintzen taldean, eta 2011en ustez zuzendaritza batzordean nola. Lan asko dauka, baina egunen bertan bukatzen danean dana eta danak etortzen zaizkizunean hori ze dizioa ze, eta gero pixkat kronikak eta prentsa irakurtzen dezunen esatea bikain atera da ez daiz eta guzti horre egiten dizu ze ona ez, satisfazio handia da. Hasiera-hasieran herria bolkatu egiten da, gainea, gero 300 bolondres egoten dira egun bertan lanen, talekuak, pasada bat, haiek egoten dira, goizeko ez da ordutatik, gaueko ordu txikik arte. Eta gero zuzendaritza batzordean talde polita daukagu, eta guzti horien dana aurrera ateratzen da, bestela ezingo zen. Haize berria sartu behar du nik uste. Orduan, zuzendaritza batzordean badaude proposamen batzuk berriak sartzeko, eta pixkat rotatibo egiten da eta ikasten joateko jendea.